Eta beraz, zer da apirilaren 21ean jokoan dagoena? Zer da apirilaren 21eko hauteskunde hauetan jokoan dagoena? Gure ustez, badaude baldintzak herri hontan. Badago gaitasuna, badago herrigogoa, badago gaitasun soziala, badaude gaitasun komunitarioak, eta badago gaitasun instituzionala, herri hau martxan jartzeko bere aukeren eta bere gaitasunen arabera. Badago horretarako aukera, badaude horretarako gaitasunak, badago aukera herri honi proiektu sendo bat eskaintzeko, gizarte berdinzaleago bat, gizarte euskaldunago bat, feministago bat, justuago bat, badago horretarako aukera. Eta beraz orain, egin behar duguna da, herri gogo hori, gaitasun hoiek, gaitasun komunitario eta sozial hoiek, eraman behar ditugu instituzioetara. Eta behar ditugu gobernuak, gai direnak, interes kortoplazistak albo batera utzi, eta herri hau martxan jartzeko, bere aukeren eta bere gaitasunen arabera. Hori da, apirilaren 21ean jokoan dagoena. Izaren herri hau gai da Osakidetzan kalitatea bermatzeko, zerbitzu, kalitatezko zerbitzu bat bermatzeko, badaukagu horretarako gaitasuna. Behar duguna da gobernu bat prest dagoena bere ardurak hartzeko eta bermatzeko hemen herri honetan, zati hontan, hiru herrialde hauetan izan dugun osasun sistemaren kalitatea berreskuratzeko. Behar dugu gobernu bat gai dena onartzeko azkenengo urtetan egon dela devaluazio bat, egon dela okerreko politika bat, eta beraz behar dugula Osakidetza berriro zuti jarri, eta gure ambizio nazionala, gure herri gogoa, nabaritu behar dela konpromiso instituzional batean bermatzeko datozen belaunaldiei, eta gaurko belaunaldiei osasun sistema publiko kalitatezko bat. Hori da datozen urteetan bermatu behar dena, eta behar dugu beraz gobernu bat bere ardurak hartzeko prest dagoena. Horregaitik diogu behar dugula regenerazio bat. Regenerazio politiko bat. Eta regenerazio politikoak esan nahi du inertziak atzean utzi behar direla.